nik esango nuke orain arte batez ere zaintzez hitz egin dugunean arreta ereduez hizketan aritu gehala, pertsonai eskaini beharreko arreta ereduaz, baina zaintzak haratago doaz. Eta manifestuak asko edaten du ekofeminismoak egiten digun ekarpenetik, ulertuz zaintzak lurralde batean gertatzen direla, eta lurralde hori ere bai zaintzaren norabidean jarri behar ditugula. Eta horrek eskatzen digu zaintzak zeharlerrotasunez lantzea, udal baten barruan zaintzen ardura ez dela soilik gizarte zerbitzuen ardura, baizik zaintzaren betaurrekoak eta zeharlerrotasun horretatik aritu behar degula departamentu ezberdinetan, ez? Esate baterako, hirigintzan edo lurralde antolaketan, ez? Zer nolako espazio publikoak eraikitzen ditugun errazago zaintzeko, jendea zaintza behar duen personak bere bizitzak autonomoagoak izan daitezen, erosoago ibili daitezen gure kaleetan, zer nolako ekipamendu publikoak dazkaun komunitatean zaintzeko, zer nolako etxe bizitza politika dazkaun. Gaur egun zaintza migrazioaren bizkarrari da, geroz eta emakume erdaldundu gehiago dauzkagu horretan lanean, ze hizkuntz politika eraiki behar ditugu horren inguruan. Orduan, ni ustez manifestuak egiten dula, guzti horri erreparatzen diola, zaintzak zeharlerrotasun horretatik lantzeko eta herri zaintzailearen kontzeptu eta marko bat ematen dio guzti horri. Esaten dugunean zaintzak eraldatu behar ditugula, esan nahi du pertsona guztiak duela zaintzarako eskubidea, baina ez beste pertsona baten eskubideen kaltetan. Eta uste dut, paradigma hori eta premisa hori oso kontutan eduki behar degula, are gehiago gaur egungo gizartean, zaintza beharren areagotze honi, nagusiki migraziotik erantzuten ari gehalako, ez? Eta kasu askotan, zaintza lanetan aritzen diren emakume asko, dagoen legediaren ondorioz, dagoen ere atzerritartasun legearen ondorioz, eta hainbat egoera asko daukatelako horretan zerrikusia, zapalkuntza egoeran daudelako, ez? Batetikan emakume arrazializatuak, baina gero ere oroar oso eremu feminizatua da, zaintzei etzaie balore eta balio politikorik eman, ondorioz etzaie balio ekonomiko eta sozialik eman, eta gaur egun dauden lanbaldintzak ez dira bat ere duinak, eta beraz zaintzak eraldatu behar baditugu, eskatzen digu ere bai, zaintza lanetan aritzen diren langileei, izan bai maila profesionalean, baina baita ere modu afektibotik zaintzen dugunok, batez ere emakumea gehalako, horrek ere nola eragiten digun gure bizitzetan, ez? Eta beraz horri ere erreparatu behar dio zaintza eraldatzeko prozesu batek.